Gogoratzen duzu prestixi buruz izan zenuen lehenengo albistea zun on zeunden? Zer zen entzun zenuen lehenengo gauza? Hau prestixeko arazu esan da niko, bai ondora zuen, da ez ondora zuen, esan zen hori San Martineko bueltako dago sasoie. Eta gutor gari zen, Mediterraneako kosteritzen gukan, hango egalaburreko, egaluzek atragaten atunek. Da, handik etor gari zen Finisterreko kostatik etxerazko, igualdi onak ardun. Eta, klaro, erriko notizizek esan zabien, ba, zelan hori bapora ondora duela, da, zundela ondora, ero... Ezaten le notiziz hori esan zan, da, dauela txapabotik galtzien. Eta bidien, ba, okitzeko kontuan dize. Da, etor gari zen, gizonak eta ba, korostetan da, korostien baporan itxasuntzen aurreko mandan, ba, itxosora begire, ja, bat horren, ba, itxeko, manda bat erero bestera, eskapateko. Bueno, da, pasadune Finisterre eta horredanak, eta ez duntu, ba, baten bat eta pasadu mantxetxikiren bat, bai, ondi nio gondalakon, hori geizena urten, geizena ez, azten onzen urteten, da, azten ondalez urteten, ba, ez duntu, ba, itxosuen. Gero da, gero berandu hau da, errezen notizizek entzuten, etxo, txapapotin zela gehitzu, da, lastera ona, antxetorko dala, da, hemen errezen barrungu, ba, kuadrilitan txikitu, katrin da, bromatan dartzen zendun. Broman, broma modure. Bai, gero etxin ongari zeniko, eta gero eta notizik egin zauet horri, ba, konsentzia puro tartxin ongari, etxo, horretakarren kaltie, ba, kalte ingo, zuko, gero arrantzan itzeko. Eta zuen ogibidea zegoen jokoan? Guro, ahi ez da, guro ogibidea, umina, atxitzen amumana, da danana. Ze uste zenuen aurkituko zenuela, izango tezen erraza, ez, zalantzak zenituen? Telebizten urteten zen dauen, Galizizen zelan da biltzen txapapoti batxien. Batzuk eskuz, eskukaz, bestatxuko lako erdipalakaz, bestatxuko manibladune makinekaz, bestatxuk, beste tresmailo batzuk, eta ikusi izan ez dela efetibu hori biharra. Efetibu hori gehobina esan dela, manuala. Honek palamodure, prepagatuak itxizan duenek, kaino gara luzi metrobit erdikuek, da gero lauki bete burdin eskue, alambrakaz ez soldi eta ero amarrata, eta aregaz batun, eta barrora, batun, eta barrora. Palia zeitzilez bihar, zat da modu nerdeaz artesanalmente. Laster hasi zineten emaitzak ikusten? Harin hasi bakar izin emaitzak ikusten? Bai. Da, egun aro, lehen topaten zen duguna errezaue mantzoiek, egunek zelan zun garbiten gehizau, ba gero eta pena zeu topaten. Jute zagari zen zabalera hau, arantzau, onantzau. Eta hori zeinale hona zan. Hori zan zeinale hona, zan dago esan ba, gerotak itxi hau duela. Ba, igup ez duen itxi askanatan horrein gitxi dauta ez intzun segidu, eta askan ingoko zatizek ekendu arte, aurrera intzun abante hibligari zen. Urten izan ez bazinate, zer? Kostak ustezik engo ziren, bai landa eta garrak eta bai frantziko gurek eta bai guri epetanek ingo ziren danak txapapotiaz beteta. Danak ingo ziren. Ez da libreko zane kostane ezerbe. Zer ikasi zen prestixari esker? Ardurio kitxi itxosuen. Itxosuri bilurregun ez, bai errespetu bai. Segurtasun neurriak areagotu dira? Bai. Indartu dira? Bai, bai. Usten do baiet, gero honen monokasku gebe bi... Kasko bikuk eta egitzen dut zine honek, petroleruk eta horre danak. Eta hogei urteren ondoren, zuk itxasoa ondo baino beto ezagutzen duzula. Uste duzu oraindik ere arriskua daukagula, beste marea beltz bat izateko arriskua? Hori bai, hori beti dau. Hori beti dau. Finisterre kosta da muerte itxoso gogorrak oten diez. Da horre... Bardintze, badan, kasko barrizen abe, ero modernuen abe, holako arazo bat ego lehikela, eta pasalik ametik urtitara. Pasalik. Naiz eta segurtasun neurririk modernuenak izan? Pasalik, itxosue terribilita, itxosue intzarrantize dago. Eta ondo esagutzen duen norbaitek esaten digun. Horretzik izan dut, itxosuri bilurre, ez, bai, errespetue, beti.